Kaixo, arratsaldeon guztioi. Hemen gaur lehenengo jardunaldiko hirugarren txanda jolasteko prest. Ta gaur gurekin Inazio izango dugu komentatzen, hau da, zerbitzarian Basa Jauntxo. Txaldeon, denoi. Bueno, lehenengo eskertuko genizueke esatea ea ondo entzuten den eta ikusi eta guzti hori. Volumenak ondo dauden. Gaur lau talde jokatuko dute eta jokalari bat falta zaigu jolasten hasteko. Oraintxe sartu dena. Eta Bueno, hecho ya. A ver, se pasa chan. Bild bat elamin. Beno, ondo entzuten zaigu, ala... Ba, esate jasen ondo itzu. Bioi. Eke... Gorka amar eta... Jaliste. Gauratu zuzenekoak amago segunduko atzerapena daukala. Bueno, Jonasek konfirmatzen digunean bioi ondo entzuten zaigula, hasiko gara. Jonas o Jason? Jason. Ah. Magara. Beno, hasiko gara Zorte honden egi. Ei, a ber, somos ikon. Amar segundu. Bat, zero. Etxubu lauro gaita mezortzi, hemen geratu zegu. Beraz, agian. Beita, zirto. Zerbait gaizki dago, ea behiratuko ditut taldeak ondo dauden. Eta... Txeponaz. TPGR. Euskal Gaimi nahi faltaz dira etxegu. Hortxe. Esta, moin behi. Beno, berez talde guztiak zuen tokietan zaudete. Etxeguri agian ez zaio denboraren erlojutxo hori agertuko, baina... Bueno... Zuzenekoan, desango izu gau zema demora zoazten nasai. Uste euskal gemine ez dira uzten konstituzen. Hombre, hombre, mola da lehiak. Etxegu horrein utzi barko lizuk ere ikitzen. Ja, jirixon da patata iru-iru-iru ja aurretik ikoste. Bastante demora beste getzin izan duta, hasi. Oso azkarari direra ikitzen bai. Beno ba, 8 minutu eta erdi dituzue oraingoz, eraikitzeko. Jago bita. YouTube partez Twitch dela ez tanto baina. Bueno, esan beharra dago, ez Inazio ez ni ez garela youtuberrak, beraz, komentatzen ari gara, baina besterik gabe. Komentatzen gatik, ni horretu lago. Estipe. Fijatzen mazara Inazio, talde guztiak bloke berdinak ari dira erabiltzen eta horrengoz... Itxura antzeko daukate denek. Bi.
Txekon da az ondio bloke gutxuatu jarri jo garrik, ez daite pasantzen. Ia da, badirudi, ba, edo agian pentsatzen aritu hori da. Berez denbora soberan daukate. Ondo pentsatzen mani maute. Aldatu baia, tio. Gai nahiko erraza da, ez da, eta polita. Ba, ez da horren zaila. Hau saltzan tokau, ez da izanen, probak, bai, probak jen zinetan. Egia da, proba ingen nuenean gai berdina tokatu zela, baina ondo. Ba, abantaia daukazue batzuek. Jason ena haitu, txura proiektua da. Oso azkarrari dira eraikitzen. Denak golem tipo jazta, golem estiloko... Bai, burnizko blokeak eta... Txekon da, az, bastante... Markel eta Etxau ere nahiko ondo ari dira. Bai, bai, bai. Zekon eta ze, orain hartu dute martxa pixka bat, eta... Bai, baina spoilerako, no, bukane demoraz. Gaizki dijola esate batek. Zuzenekoa... Ba, egia esan ez dakit zergatik izan daitekeen, ni internet ez da oso ona, baina honek markatzen didanez, ondo ari da emititzen. Bai, batzu bai eta beste bezetz. Bere problema izango. Aliteke bai. De txago eta krisi gamerena dotore edo ditzen nola buru bai. Boro bil antzeko bat egin no. Ahi esan denak oso dotoreak, eh? Ta. Bai, ahi de. Larun batean egindakoak ere oso hor ondo difentzia. Geratu ziren lehenko Men. Ditut argazkiak forora. Norbaitek ikusi nahi baditu. Hemen difentziengoa detaiek. Detaietan ikuste. Zer detaie emadezkien. Bai. Ba, dena antzeko xamerra dira. Detaien bentzengo. Bos minutu, horrendik, denbore ardia. Alde izte eta gorkana. Erra. Faia zo demota. Bai, jaliz eta horken oso erregarria da, oso ondo dago. Gaur zer da? Partia bakarra o... Bai, jokalo. Txanda honik ina bukatuko genuke lehenengo jardunaldia, eta baina datorren astera arte ezer. Datorren astean Quake tokatzen da, eta ba, hori indik ez dakiko oso ondo, ba, jardunaldi honetan bezala, ba, hiru txandatan egingo den, denak batera edo bi txandatan, ba, ikusiko dugu. Hor banak izango ez da? Bai, bueno, berez partia banaka da, baina zure taldeko norbait hiltzen baldin baduzu, ba puntuak galtzen dituzu. A ber, ba. Jasonena eta oso ondo dago, gainatzeko bai, motxila... Pulsora dut larri. Bai, oso gustatzen dut. Zuan ulertzen da eskuetan zer ari dioten orain egiten, ikusten duzu?
Gantxo, zuz erraro. Bai, horrelako zerbait. Zekon eta sor dabiltza, oraindik gorputzan, bizkat kostatzaile astea, baina orain oso ondo da zegia esan, ala ere, denboraz, esan nuke justu ibiliko direla. Crazy Gamerren eta Jotxaboren burua erra begik usten zezu. Eta de txabok eta hori egin dioten ez da gindola esan makil hori edo ba detaile polita. Hala ere denak oso antzekoak ez da inazio. Bai, dena non bezala Iron Goleman antzekok. 2 minutu besterik ez. Gorka eta jabiztena erra. Ikusi Jasonek eta olako palanka batzu jarri dizkiote buruan eta ia esan oso detaile polita, eh? Aurrekaldetik begiratuta. Bai, ondo galdetzen duzu. Hortxengoa, eh? Bai. Nahiko Puntu gutxiko berdinduta esango defentsibin, nuke dagoela dena nik. doena. Ea bozketetan zer gertatzen den. Bueno, aurrekoan lehenengo txandan ingenuenean, lehenengoak ez dakit zenbat puntu irabazi zituen, baina beste bi taldeek lehenengoa baino puntu bat gutxeago eta biaek berdindu egin zuten. Eta Beraz, zein hori nahiko pasatzen du berdindu. urrungo ronda? Aurreneko bakarriko Zer barkatu? urrungo jardunaldia zein pasatzen du? Aurreneko Denak, bakarriko ez aurreneko zaiten partida. denak, Ah, dena. liga da. Liga Ah, moduan eta vale. ez dago kanporaketarik. Gero bukaeran ba finalera ba gutxi batzuk pasako dira, baina Eta zer da, puntu gehiketa zein hori da. ikasten o... Irabazleak 4 puntu lortu ditu, bigarren Ah, postuan vale. hiru, hirugarrenean bi, ondoren parte hartzeagatik bakarrik puntua lortzen da eta ba aurkezten ez denak ba ez du punturik lortzen. Abi, orain ondo ikusten da Jasonek eta egin dioten hori zer den nolako mozteko zerbait dirudi. Ah, bai. Bai. Crazy Garuma eta de Chavo Guinea detalle pixka raroa. Ah, ja izaio kentzen, ebatzen zaitan izaio. Jasonek eta patatak mae robotari jarri dioten izena Galaipeitor 3000. Bueno, hasi da bozkatzeko garaia eta Nez ikusten. Hoi Inazio ez dukaren eman dezakezu bozketa, nik ez dut emango. Sartu ez dut hau. Zesan nahi duen. Bai, esan azkenean eman die denbora bukatzeko eta txukun geratu zaia zekon eta has bederatzi zazpi iruri. Eta Bai. polita, gustatzen da, bai, bai. Urrengo taldea Euskal Gaming eta Patatarena. Hau ere oso polita, ez da Inazio. Eskuk detaile ona dira, hola, metra eta estiloko nahi politia. Bai. Hemen ere barruan ateekin eta bai, gustatzen zait. Zein ere puskatzen? Ez puskatu Crazy mesedez. Gamer eta The Chavo. Ez puskatu. Ondoren argazkiak atera nahi ditu dala. Doktorea. Detaile hona bi. Ez puskatzeko mesedez. Oso polita ere bai hau begietan eta hoiek arni armasareak eta bai detaile polita ditu. Gero Maybe. tripaldean kristalarekin Bai, jarritata ere bai gustatzen zait. kolorea. Maybe.
Gizon eta patatarena. Ja. Hau ere oso ondo egin da. Lehen esan dugun bezala atzeko motxila hori eta ba. Detaile polita ditu. Detaile arrazke. Zine da puskatzen. Bueno, gero argazkiak atera aurretik pixkat konpondu beharko ditugu, baina bueno. Bai. Bat bastante. Lehenengoa desente hau txidute bai. Eta beste hau ere oso grazioso ez da. Hau grazioso, hau erra. Brunizko hortzoiekin eta bai. Resto nere ondo elitzen da, hola. Bebe, klike. Argitu zuen. Euskal gaimi defuzkatu. Doraemon ematen du, eh? Ba, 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 puntu bat, eh? Buru boro bila eta... Bueno, ba, eta irabazleak Euskal Gaming eta... Eta etxe bula uro gaita mezortzi hor gaizki idatzita dago, ez da patata. Eta, ba, ondoren berdinduta, Zekon eta Crazy Gamer berriro ere bigarren postua konpartitu izango da. Eta ondoren Jason eta Gorkak, ba, bost puntu. Ea bat, zein zen Euskal Gaming nena? Jodena puskatzen ega. Beno ba, Etxago. Ba... Horka dena puskatzen ega. Bueno, ez da zegatu. Baina zoia... Honi ja ez zinezko argazki ateratzea. Bu. Eta beno, ba, hau izan da guztia, ba, honekin amaitutzat emango dugu Minecraft minijokoko ligako lehenengo jardunaldia. Eta ba, espero dugu gustatu izan eta datorren astera arte. Agur. Agur.